Noiz ezatu zenun, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorren zanean. Saharatik etorre ginen, 6 urte edo nipunean. Zuek ardia zu... Te lo daré por la noche. Kartzela berdizu zoidik askatasunak entzen. Orduan zer? Nobia pan nuen. Hemenik aldea egin behar zuela esan zioten. Ez dirudi anaiak zaretenik. Kontu zibili horrekin. Salaketa baja zu behu. Gazte bat ikusi omen du inguruan arrantzan. Ezin da, existitzen ez den arrantzan. Oye, esto no es una biblioteca, eh? Si quieres leer, ya sabes. Marco.